Zer egin daiteke astearte buruzuri batean zarautzen? Kilo erdi hilar erostera joan, merkatu plazara. Salberdinen egiten ari diren obrak ikustera joan, edo malekoira kafe bat... Malekoira, bueno, beti malekoira ez gara joango, ez? Ez, aukera dagoenetan bertso saio bat ikustera joango gara. Azken aste honetan, aukera izan dugu zarautzen, aste arte batez, bertso saio bat ikustera joateko. Saioa apropio jarri omen zuten aste arte batean. Experimentala izatea omen zen asmoa. Naiz eta pandemia hasi zenez geroztik, saio guztiak izaten ari diren nahiko experimental. Gerturatu eta lau edo gel inizialen barruan antolatutako lau bertso saioetan azkenekoa izan zen zarauzkoa. 21 gelkide bertaratu ginen. Zarauztarrik ez, bueno, bat bai. Ez asmatu zen. Ai, asmatu ez be, Ana Galagarraga ere azaldu zen. Saio esperimentala izan zen Maite Berriozabalgai jartzailea proposatu zuena. Bertsolariak erabakimena oholtzatik lantzera animatu zituen. Arauak hausteko baimena eman zien. Kantatzeari uko egiteko aukera ere bai. Albokoari laguntzekoa, gaiari muzin egitekoa, bertso alditik sartu eta irtetekoa. Nik bintzat emozioz eta irrika sartu nuen gai jartzailearen proposamena. Kontua da bukaeran egintzen tertu Julian aipatu zen bezala, bertsolari bati, errimatu gabe kantatzea bezain zaila gertadakiokeela, horrelako bertsozaio bat proposatzea. Ahalegin handia egin zuten hiru bertsolariak Maite Berriozabalek fresko eta gertuko aurkeztu zien proposamenean, agurra kantatzeko aukera ere libre. Nahi dugu izan gure esku eukitzea, ta gero zeputa da erabakitzea. Ez dakit baina azken aldian, susmoa daukat batzutan, askatasunak definizio, askegia ez daukat. Gaur hiru gizakuia ginenez gizaki, ondo portatu garen zeuek erabaki. Nik uste dut bertsolariak ondo portatu zirela, ondoegi, zintzoegi. Arauak hausteko aukera eman eta ezin hautsiz. Pena, nik segiko nuke modu horretara esperimentatzen eta probatzen. Joko handia eman dezake helakoan nago, arau horiekin eta Zarauzko merkatu plazan erositako kilo erdi hilarrekin menestra bat egiteak. Akaso, zeinek daki, igual ni ere animatuko nintzateke horrela kantatzera.